nik badaukate lagun bat, Jose Manuel Artotxak beti esaten zidan, garai hartan, udaberri agentzia matrimonial bat zirudiela, eta bera sartzea zikola udaberriz, droga jabila ezin zebila, eta agian hartzen zuen. Bueno, bi uneako joan ginen, bi uneako eta, klaro, gauen afalduta geho, eman zigun baile batea o sala de fiestas batea, dantza aitea. Claro, nik kotxekin nintzen, da, bueltakon, 4 bat. Eta gendeuzken barrenen, bi garrafoi ardo, area emateko, 20 litrokok. Eta bueltakon, sartu zionan, emakume, klaro, kotxen etorri behar zuen. Ni volanten, 12 emakume kotxen barrua sartuta, eta ni 13. Zuk izango jazu nola aiatu ginen. Oinez juntzienak, gu baino ordula orden baleno aiatu zien, bertzen tokia. Bitxikerin bat kontatzekotan, oain dela pareat urte hemen Masas Koralesetan, urtere gehiago dantza, da beti probatu beharra galtzak eta ensaio. Dantza baino lehen, da aztu junitxoan, da galtzak eustu xamarrak. Atean nintxoan, atzeskular nintxoan. Eta neska da atean, etzegian nungo guen, baina, bueno, kanpoterra. Oide, aurrezko etxegin, ni atzetikan, da neska atezien agurretxeko, galtzak lertu neskai dantza nahi nitxoala. Baina kantzontzio urdi-urdinako, baituan da. Neskai dantza, neska lotxa-lotxain da. Kriston zarrata egin da. Zerritarren bat igual? Oide, kanpokoa da. Denak desko jonatzen da, antxe lotxa bizka pasa, baina, bueno, pasa genien da. Aurrea.